Bueno, gu ikastetxe kontratatua gara, itunpeko ikastetxea, badauzkagu 1250 ikasle inguru, eta badauzkagu urte batetik 19 urtetara arte. Eta normalean, bueno, pues daukagu aurrezkuntza, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza eta batxilergoa. Gure ikastetxeak ere badauka klub bat, eta kirola egiteko badaukagu ia 600 lagun kirola egiten. Gasteizen badaude ikastetxe asko, kontratatuak eta publikoak, eta arazo handia dauzkagu, ze gero eta ume gutxiago dauzkagu ikastetxeetan saltzeko, eta hor nabaritzen da asko kompetentzia handia dagoela. Gu normalean ez dugu kanpoko enpresak erabiltzen pertsona bat kontratatzeko, normalean gu geuk egiten dugu. Normalean zuzendari pedagogikoa koordinatzaileekin, pues normalean horretaz hitz egiten dute eta bilatzen dituzte hainbat pertsona, eta gero hiru espalau pertsona dauzkatenean aukerauta, pues horien artean erabiltzen da, bueno, aukeratzen dute nor izango da gurekin datorren hilabeteetan edo urteetarako. Hori horrela egiten dugu. Berdintasunaren kontua, pues hezkuntza mundu oso feminizatua da. Orduan, adibidez, gure ikastetxean 101 lankide gaude, eta 50 gizon eta 51 emakume. Bai irakasle, bai afektako taldeentan. Orduan, berdintasuna gure ikastetxean bermatuta dago oraintxe. Gradua izan beharko duzu, bai lizentziatura, bai diplomatura, eta pues, masterra, DBH-en eta batxilergoan lan egiteko masterra beharko duzu. Hizkuntzen kontuan eta pues, normalean eskatzen dugu C1 edo zein hizkuntzatan, bai ingeleraz, bai gaztereraz, bai euskaraz eta frantsesaz edo alemaneraz, ikasgaien arabera. Etorkizunari begira, oso kezkauta gaude hainbat kontuekin, adibidez inteligentzia artifiziala edo gauza ezberdinekin. Guk ere bilatzen duguna da oso pertsona hurbilak, pertsona soft skills handiak dauzkaten pertsonak. Hori da guk beharko dugu gure ikastetxeetan. Harremanetan izateko behar dugu pertsona arruntak, baina pertsona soft skills horiekin, eta hori da ere guk ere bilatzen dugun kontu bat. Jendea ba, baldin badator ikastetxera bere burua aurkezteko eta ba, normalean oso aproposa datoz, eta normalean ez dugu arazorik izan.